22 minutu goizeko 9etarako eta esan bezala eneko Andueza PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia eta lehendakari gaia gaur gonbidatu faktorian Andueza jauna egun on ongi etorri. Kaixo egun on eskerrik asko. Gaur goizean berriz ere denon agotan dago Sánchez eta Sánchezi oraingoan ere kontuak atera zaizkiola lortu duela pronostiko gehienen kontra atzo onartu nahi zituen dekretuak irutik bi behintzat azkenean onartzea. Nola bizi izan zenuen atzoko saio hori eta iruditzen zaizu negoziazioa muturreragi eramaten duela gobernuak? Bueno, interes askorekin batez be jokoan gauza asko zeudelako, ezta? Eta gainera gauza oso garrantzitsuak, ezta? Pentsioen igoera, garraio publikoetako deskontuak, IBako beherapenak, fin, gauza oso garrantzitsuak eta jendeak kontutan hartu behar dituen gauza askok jokoan zeuden, ezta? Beraz interes handiarekin eta bueno, azkenengoan bueno, ondo urten zan eta esperantzaz ikusten dut atzoko atzo pasazen guztia, ezta? Batez ere jende askok pentsatzen duelako gobernu batek gehiengoa ez daukanean gobernu ahul bat dela eta Pedro Sánchezek demostratu egin dau horrek ez duela ezer esan nahi, ezta? Gehiengoak ez duen gobernu batek negoziatu egin behar dau, elkarrizketaren bidez negoziatu eta bideratu egin behar ditu gauzak eta atzo gertatutakoa oso esanguratsua da alde horretatik. Beraz, pozik jendeak hainbeste gauza on gauzatu egiteko den gobernu bat daukala ikusteaz. Sánchezen gobernuari bere inbestidurak ideek baita hasieratik baiezkoa bermatu ziotenek ere ohartarazpen bat ere egin diote ezin duela horrela negoziatu. Dekretu batean oso jatorri eta izaera desberdinetako edukiak sartuaz, nolabait babesak harrapatzeko, ezta? Negoziatzeko modu aldatzeko eskatzen diote. Eta iristen ari zaiguna da PSOEren barruan ere badaudela batzuk honekin deseroso daudenak eta atzo bezalako estuasunak ez dituztenak ondo bizi. Atzoko ezin dela herripekatu diotenak. Bat zatoz horrekin? Hombre, estuasunak ez dira bat be eroso inorendako, ez da? Eta zenbakiak direnak dira eta logikoki hori egoera tentsionatzen du eta ez dakagu inungo dudarik horretaz, ez da? Baina baita ere, oso importantea da dekretuetan, bueno, pakete gisa neurriak batera sartzea, hori ere bere logika badauka koherentzi bat emoteko eta baita ere pakete gisa gobernuaren eragina ere demostratzeko. Bueno, usteet momentua dena dela eta tentsio horrek errelajatzeko modu ere badaukagula eta beti elkarrizketaren bidez hori bideratu leike, ez da? Bueno, hori beti bakoitzak bere estrategia dauka eta hori oso errespetagarria da eta nik ulertzen dut baita ere bai gobernuaren estrategia eta baita ere beste alderdi batzuek, oposizioko alderdi batzuek esaten dutena, ez da? Bueno, bakoitza bere ikuspegia dauka, baina importantiena da hemen alde batetik gobernuak dakan eragina eta gobernuak dakan kapazitatea eta gaitasuna neurri horiek martxan jartzeko, hori zentzua dauka eta uste gure ibilbidea oso garbia dela erakusten duela eta beste alde batetik bueno, kapasak garela beste alderdiekin elkarrizketaren bidez akordio oso importanteak lortzeko. Beraz, nik uste legealdia aurrera doiala eta atzokoan bueno, futbolarekin alako paralelismo bat egiteko eguna hiru eta utz galtzen hasi genuen eta azkenengo minutuetan bi eta bat irabazi genuen. Atzo, azkenean Juntsek ez zuen bozketan parte hartu, bere eskariak onartu zituen gobernuak, hasiera batean ez zituela onartuko esan zizkion eskariak, dekretu hauek onartzeko eskari horiek onartu bazaizkio, eta hauek eskatu baldin baditu, kezkatzen zaitu esate baterako aurrekontuen negoziazioa iristen denean, are eta eskari sendoagoak jartzea maiganean gobernuak onartu ezin dituenak, eta gero horrek legealdiaren bideragarritasuna auzitan jartzeak? Bueno, batzuek bere gaietan murgildutak daude eta bere gaiak orokortasuna eta benetan garrantzia daukaten gauzak ikusteko kapazitatea murrizten
dituzte. Eta batzuek, Alderdi Popularraren kasuan argi eta garbi dago, batzuek badirudi gobernuari kalte egiteko daudela eta ez jendea pentsatzeko daude, ezta? Eta hori oso tamalgarria da, politikan jendeari bizitza erresteko eta hobetzeko gaudelak uste dudalako, ezta? Eta Alderdi Popularrak eta Junsek alde batetik ere, ba, bere gaietan daude batzuk gobernuari kalte egiteko eta beraien gauzetan murgilduta daude eta importantien alde batetara latzen duta. Eta hori oso tamalgarria da eta jendeak gai horretan, ba, bueno, kontutan euki behar dau bakoitzak non gauden edo batzuek non dauden ikusteko, ez da? Bueno, Junsek bere jokoa egiten dau, ez da? Oso respetagarria da, baina usteet oingo momentuan eta gainera legealdi hasieran eta gauza ingarrantzitsuak eztabaidan eta arriskuan daudenean uste apurtxu bat gehiago jendean pentsatu egin behar dutela eta ez bere interes partikularrean. Alderdi Popularra badakigu non dagoen eta hortikan ez dira bajatuko, baina beste batzuek ez dakit zentzu apurtxu bat ere eukiteko gaitasuna euki behar dutela ere pentsatzen dugu. Eta ze bilakaera aurreik usten diozu Podemosen jarrerari, azkenean onartu ezten dekretua Podemosen kontrako botoagatik izan da, asko kulertu dute Yolanda Díazekiko mendekutzat egindako keinua izan dela hori, eure diote langabezia sarearen ondorengo subsidioan dauden murrizketagatik dela, nola uzten du honek gobernua? Bueno, nik uste atzokoa katzisugarria izan dela, eta beraiek ere kontutan hartu behar dute atzokoa horrela ezin leikelako politika egin. Politika tripekin egiten bada, eta ez buruarekin akatza sortzen dira, eta askotan jendeak ohartzen da bakoitzak noen dagoen ikusten duelako, eta atzokoa oso garbi ikusein zan, ez da? Nik uste Podemosekoa etzakala inungo aitzakirik, eta akatzi zugarria izan zela, ez da? Batez ere hainbat pertsona isa, 400.000 langabetuei 80 euro urratzea hilero uste dut ez dela albiste bat be ona eta beraien mendekua jendeak ordaintzen duelako batez ere hori langabetuak ez eta hori ez da gainungo zentzurik hemen argi eta garbi geratzen dara batzuek zentzutasunez jokatzen degula eta beste batzuek tripekin egiten dutela politika. Augustia dator hemen Sumar mugimendua eta Podemos negoziatzen ari direnean batera aurkeztuko ote diren hauteskundetara, hauteskunde legebiltzarrerako hauteskundetara, ez dirudi negoziazio erraza, espazio hori sakabanatuta aurkeztea ikusten duzuzuk galera gisa edo zuengana boto emaleak erakartzeko aukera gisa. Hornik politika ez dut ikusten batuk eta baten moduan, ez da? Uste, hemen gauza bat oso argi geratu da edo gelditzen ari da, ez da? Ezkerreko espazioan alternatibarik serioena, sendoena, eta eraginkorrena Alderdi Sozialista da, ezta? Beste aldetik badaukagu Alderdi Abertzaleak, EAJ eta EH Bildu, baina eskerran dakagun alternatibarik bakarra eta senduena Alderdi Sozialista da, eta hori oso garbi dago. Beste batzuek bere gaietan daude, bere eserlekuetan pentsatzen eta pertsonetan pentsatzen ari gara, ezta? Eta hori oso garbi dago, gu proiektuan onarritzen ari gara gure diskurtsoa eta gure egunerokoa eta beste batzuek aber zeintzuk joaten dira listetan edo zeinekin joaten diran edo bere borroka internoetan eta horrela oso zaila da gauzak egitea edo alternatiba moduan aurkestea, beraz uste dugu eskerreko espazio hortan dakagun alternatibari bakarra Alderdi Sozialista. Momentu zeu zara ofizialki lehendakari gai bakarrenetarikoa Alderdi Popularreko Javier de Andresekin batera, esan duzu Euskadin lidergoa izateko alternatiba egin nahi duzuela, gidoia aldatu nahi duzuela, kontua da gaur egun erakunde gehienetan zaudetela, beraz ez alda neurri batean zeuen buruari
nola baiteko zuzenketa egitea, gidoia aldatzeko esatea. Ez da gutxiago ere, guk aldarrikatzen duguna, espazio gehiago eta eraginkortasun gehiago eukiteko aukeri aldarrikatzen dugu, ez da? Guk badakigu instituzio guztietan gaudela eta hori nabaritzen da. Neurri progresista guztixak gure eskuetatik datozelako eta hor adibide ugari ditugu onartu diren lege askotan eta onartu diren neurri asko eta askotan, ez da? Gure alternatiba da ambizio gehiago eduki behar duen gobernu bat, beste lidergo bat eduki behar duen gobernuak, eraldatzeko kapazitatea eduki behar duen gobernu bat, eta uste dugu hori egin leiken alderdi bakarra edo geixen egin leiken alderdi sozialista dela, ezta? Eta hori aldarrikatzen dugu. Gu politikan egonkortasuna eta aurrerakotasun horiek eramateko gaitasuna dakago eta lidergo hori gure eskutik etorri behar da. Eta gidoia aldatzeko, eta uste dugu Euskadi hainbat gauzetan gidoia aldatu behar dela eta kapazitate hori ere badaukagula, alderdi sozialistaren eskutik etorri behar da. Guk ez dugu nahingo inoiz da desegonkortasun hori gure eskutik ekartzea, ez da, egonkortasuna eta erantzunkizuna gure nortasunean dago eta hildorretatik jarraituta guk aldarrikatzen dugu eskubidea daukagula Euskadiko lehendakaritza eukitzea eta Euskadiko lidergoa Euskal Sozialisten eskuetan eukitea eraldaketa hori eta gidoi aldaketa hori gauzatzeko. Baina gaur egun daukazuen indarretik lehen indarri izan eta lehendakaritza lortzerainoko urrats hori ematea benetan egingarri ikusten duzu hurrengo hauteskundetan? Zergatik ez? Azkenengo hauteskundeak alderdi sozialistak irabazi zituen, ez da? Azkenengo estatu mailako hauteskundeak izan dira eta horietan normalean gehiago. Auskalo zer gertatzen da, ez da? Guk programa batekin aurkeztu gara, beste batzuek batuketetan oinarritzen dute bere diskurtsoa. Gure diskurtsoa gure proposamenetan oinarrituta dago eta nik badakit komunikabidetarako oso garrantzitsua dela zeinekin paktatuko dugun, baina gure etako importantiena ez da zeinekin baizik eta zertarako, ez da, eta gure helburuak oso garbi ditugu eta hildorretatik gure diskurtza joango da. Eta, askotan inkestak eta beste batzuen ikuspegixak ez dira betetzen, ez da, eta askotan ikusi indegu eta berriro dinot. Azkenengo hauteskundeak alderdi sozialistak irabazi zitun eta municipaletan eta foraletan igoera garrantzitsu bat eduki genuen, ez da? Eta hori jendeak ikusten dau, gure eraldatzeko kapazitatea eta beste erabateko politika egiteko gaitasuna jendeak ikusten dau eta uste dut positiboki ikusten dutela alderdi sozialistak gobernuetan eta erakundeetan egiten dugun lana. Esan duzu batzurentzat eta komunikabidentzat askotan norekin izaten dela garrantzitsu eta zuentzat garrantzitsu dela zertarako egin akordioak eta zertarako osatu gobernuak. Baina kontua da, zeuek ere esan duzuela eta zeuk esan duzuela, norekin ez duzun egingo, EH Bildu esate baterako baztertu egin duzu aukera horretatik. EH Bildu esate baterako lehen indar balitz eta zertarako horretan ados jarriko bazinate, hori oraindik ere erabat baztertzen duzu? Baina eske EH Bilduren diskurtsoa ederki asko aldatu egin behar dau ados jartzeko, batez ere bere proiektu independentista bat delako eta beren helburua independentzia delako eta azkenengo asteotan eta azkenengo hiletan Arnaldo Otegiren ahotik entzun dudana bere proiektua indarrean dagoela independentzia lortzeko, beraz guk hildorretatik ez gara joango eta beste alde batetik gure gobernatzeko modua ere oso ezberdin delako eta gauzak ederki asko aldatu egin beharko dira beren eskutik hori posible egiteko. Ez dakit denborarekin hori posible izango da nala ez, baina momentu hortan hori ezinezkoa da. Eusko Alderdi Jeltzalea ere alderdi independentista da. Bere idearioan, bere programan azken helburu bezala hori dauka, baina hori ez da eragozpen uneotan elkarrekin gobernatzeko. Bere programan hori jarriko da, baina gure gobernu programan hori ez da jartzen eta hor eragina
alderdi sozialistarena da, ez da? Gobernu programa ikusten badezu, gure eskua ederki asko ikusten da, ez da? Eta gure eragina ederki asko ikusten da. Hortan datza gure garrantzia, ez da? Politika kondizionatzeko eta eraginkortasuna gobernu programa hoietan esartzeko, ez da? Eta hortan daukagu, ez dut uste, EH Bilduk horri uko egin beharko edo egingo duenik, ez da? Ez dut uste EH Bilduk independentzia talde batera lagatzeko pentsamendu hori daukanik, behintzat ontxe bertan, orduan gure eredu eta gure politika egiteko modua oso ezberdina da momentuz. Mm-hmm. Baina gobernu programa batean esate baterako hori gobernu programa horri dagokionez alde batera ustera konprometituko balitz egon daiteke aukeraren bat, edo kasu horretan ere erabat baztertuta dago. Bueno, lehenik eta behin jendeak ikusi beharko dau, zeinek nahi duen berri honen lidergoa eukitzia, eta hortik aurrera ikusiko dugu bakoitzari non lagatzen digun, baina berri doa inot, gure ustez importantiena da, zertarako nahi dugu politikan egotea eta azkenengo legealdia hainbat gauzetan adibidez hezkuntza legean ikusi dugu gure ikuspegiak oso ezberdinak direla. Nola jarraitu duzu musukoa osasunetxeetan derrigor izateko aste honetan izan den ikamika? Jaurlaritzak azkenean hori onartuko du, derrigorra da, dagoeneko, baina Espainiako gobernuaren neurri honen aurka auzitara joko du. Egokia iruditzen zaizu urrats hori? Bueno, askotan batzuek eskumenak beti erdigunean jartzen dute. Eta gai hontan eskumenak ez dira garrantzitsuena. Eskumen gaia ez da garrantzitsuena, batez be pertsona babestu egin behar ditugulako, eta uste dut zentzu osoa daukala maskarila erabiltzea leku batzuetan ikusitza dakagun zenbakiak eta dakagun egoeria. Eta gainera, egoera oso puntuala delako eta ministeritzatik azaldu egin da, aste batzuen dako bakarrikan izango dela neurri hau, ez da? Jendeak ez da ulertzen alako jarrerarik, eta uste dut jendeak bat egiten duela ministeritzatik hartu den erabakixarekin, eta gainera naturaltasun oso egiten den gauza bat da, gainera ikustia dakagu kaletikan joaten garenean alako egoeretan eta momentuetan negua ailegatzen denean eta gripea eta beste gaixotasun batzuek agertzen direnean jendeak naturaltasun osoz jartzen dela maskarila. Hori lehen esen gertatzen, baina jendeak, ikaspen bat euki dau jasan degun pandemiarekin, eta bueno, hori ja gure normaltasuna eta gure egunerokoan dago, eta jendea musua jartzen da, eta punto, eta ez da beste bueltarik. Orduan, bueno, nik uste dut importantiena dala askotan neurri batzuk eta erabaki batzuk hartzen direnean, zentzu erdugunean jartzea, eta ez eskumenak beti erdugunean jartzea aitzaki moduan. Dena den, egoki jokatu du gai honetan ministerioak, izan ere astelenean lurralde arteko osasun batzordea egin zen, han etzen adostasunik erdietsi, eta gauean iragarri zuen ministerioak erabakia, derrigortasunaren erabakia, eta azkenean hori onartu du, berriz ere osasun batzorde hori elkartu gabe. Bueno, nik uste ministeritzak erantzunkizun eskokatu egin dabela, eta beste, eta ez dut esango Euskadi eta ez Navarrako, Nafarroako sailburuen gaindik, baina beste sailburu batzuek, beste autonomia erkidegoko sailburu batzuek, badakigu zertara jokatzen ari diren, ez da, Alderdi Popularrako sailburuak dira, eta bere jokoa da gobernu, Espainia gobernuari kalte egitea, eta kontra eramatea, ez da, bueno, joko hortan ez gara sartuko, eta uste dut erantzunkizunez jokatzeko askotan, gauzak nahazten direnean, ministeritza potestatea daukala erabaki bat hartzeko, erabakia hori hartu indau, eta kitxo. Eta uste dut erabaki hori jendeak ederki asko ulertzen dabela. Galiziatik itxasoz datozen plastikozko pinporten inguruan, Euskal Erakundetatik momentu ontar arte ematen ari den erantzunari buruz, ze iritzi daukazu? Ba, uste dut erantzun egokia dela momentuz, ez da, nik uste dut gainera
kogobernantza praktikan jartzen ari garela, atzo bertan estatuko gobernuko ba, ordezkaritzak tarte bat euki zuen, bilera bat euki zuen, beste gobernu batzuetan, beste erakundetako errepresentantekin, eta uste hori oso eraginkorra izan zela, batez ere denok prestegoteko hori gehiagora joaten bada Euskadin ere erantzun egoki bat eukiteko, koordinatutak eta gobernuen ezberdinen arteko kolaborazioarekin. Atzo, Deniz Itxasok zioen erantzun koordinatua bai eman behar dela, baina sobreaktuaziori gabea, alakorik ikusi duzu? Bueno, uste denok erantzunkizune jokatu inber degula, nik ez dakit hori horrela izan dan ala ez, uste dut denok erantzunkizunez jokatzeko aukeria dakagula, eta gero bakoitzak hartzen dituen erabakien eta egiten dituzten diskurtzoen arabera ikusiko da sobreaktuazio hori egongo dan ala ez, nik uste Deniz Itxasoren itxak hori prebentzio moduan esan zuela, ez da? Inork gai honen inguruan etekin politikoa ateratzeko oportunidea ikusten badau hori ez egiteko uste degulako hemen garrantzitsuena denon kolaborazioa eukitea eta denok eraginkartasunez jokatzia dalako helburu nagusia. Donostiako udaltzaingoko lan eskaintzan euskara eskakizunaren kontrako sententziare aste honetan ezagutu dugu, bebi maila Donostiako udaltzain bati eskatzea, euskararen bebi maila gehiegizkoa da zure iritziz? Bueno, nik beti errespetu oso sartu ditut epaitegietako erabakixak eta gai honen inguruan bat egiten dut Subijana jaunak egin zituen adierazperanekin, ez da? Hemen ez dago euskararen aurkako inungo estrategiarik, gainera ematen ari diren sententziak, gai puntualen inguruan dela, gai partikularren inguruan dela eta askotan, eskubide lingüistikoak eta eskubide laboralak talka egiten dutenean, logikoa ikusten dut baita ere, eskubide laboralak gainetik jartzea, uste dut gauzak logikoak direla eta alde horretatik ez dut gauza askorik esateko gauza bada euskara defendatzea eta den denok defendatzen dugu eta ni partikularki euskararen defentsa irmoa egiten dut, baina gai partikular batzuetan ikusten da talka dagoela eta talka horren aurrean epaileak eskubide laboralen alde egiten dutela eta puntu ez dago beste bueltarik. Baina udaltzain horrekin euskaraz egin nahi duen herritarraren eskubidean non geratzen da? Nik uste dut epaileak argi eta garbi daukatela legeak betetzeko potestadea daukatela eta legea sobrepasatzen denean gauza hauek dekretatu leike. Nik uste dut hori ez dela eskubide linguistikoaren urreketa bat, baizik eta gauzak txarto egiten direnean gauza hauek gertatzen dira. Zure agendan, aste santurako oporrik hartu duzu, edo kanpainan izatea aurre ikusten duzu? Normalean ez dakat inungo oporrik ez aste santuetan, ez da inungo momentuetan, oso prest gaude etorriko den ziklo politiko honi aurre egiteko, esperantzaz eta ilusioz jokatuko dugu eta lan egingo dugu, eta ailegatzen direnean, ailegatuko dira, eta horregon gara Euskal Sozialistak aurpegisa emoteko. Eneko handu eza, Alderdi Sozialistaren idazkari nagusi eta lehendakari gaia. Eskerrik asko gaur, Euskadi Irratira etortzeagatik, urrengora arte. Eskerrik asko zuei. 9 Jo Berri.